Hipotiroidismoa hormona gutxiegi ekoizten den egoera klinikoa da eta arazo arrunta izaten da. Hipotiroidismoaren kausarik ohikoena gure inguruan autoimmunologikoa da eta tiroidearen hantura kronikoa gertatzen da. Mundu mailan berriz, jodo urritasuna da kausarik ohikoena. Tiroidea operatu ezkero eta erauzi ezkero, tiroidektomia osoa egiten badugu, horrek hipotiroidismoa emango du. Eta tiroidektomia partziala egiten badugu, batzutan hipotiroidismoa azalduko da, baina beste batzuetan ez. Hipertiroidismoentzako erabiltzen ditugun tratamentuek ere, farmako antitiroideek hipotiroidismo iragankorra sortu dezakete eta hipertiroidismoentzat erradioiodoa erabiltzen dugunean horrek hipotiroidismo iragankorra sortuko du. Badaude beste zenbait botika ere hipotiroidismoa sortu dezaketenak eta radioterapiak ere hipotiroidismoa sortu dezake. Sintomak, hipotiroidismoaren sintomak nekea, logure handia, puztuta egoteko sentsazioa, pisu igoera, hotzari intolerantzia, idorreria, azal lehorra eta bar izaten dira. Diagnostikoa analitikakin egiten dugu. T4 eta T3 baxuak ikusiko ditugu eta TSH berriz igo egiten da. Kasu arinetan berriz, TSH bakarrik aurkituko dugu igota. Eta kasu oso arraroetan, hipofisian dagoenean arazoa, TSH normala edo baxua aurkituko dugu analitikan. Tratamendua mugagabea izaten da gehienetan, hipotiroidismoa kronikoa izaten delako. Eta arinak direnetan ez da tratatu behar, baina tratamentua beharrezkoa denean levotiroxina erabiltzen dugu. Levotiroxina da T4 hormonaren ekibalentea edo antzekoa den tratamentua. Eta honekin oso erraz tratatzen da eta erraz lortzen da kontrolatua edukitzea hipotiroidismoa. Tratamentua egunero hartu behar da, goizetan sabelutxarekin, absortzioa egokia izan dadin. Hipertiroidismoa hormona gehiegi ekoizten den egoera klinikoa da. Tiroideko hormona gehiegi ekoizten den egoera klinikoa. Hipertiroidismoaren kausarik ohikoena Graves base dugu gaixotasuna da. Pertsona gaztetan ematen da batez ere, emakumezketan askoz gehiago gizonezkoetan baino, eta immunologikoa da. Antigorputzak azaltzen dira eta antigorputz hauek tiroidesa aktibatzen dute eta hormonen ekoizpena handitzen dute. Beste kausa bat, bozio multinodular hiperfuntzionatzailea da. Hau adineko pertsonatan azaltzen da eta epe luzeko bozioetan gehienetan. Eta hemen nodulo bat edo gehiago hormona gehiegi jariatzen jartzen da. Adenoma toxikoaren kasuan berriz, nodulo bakarra da hormona gehiegi jariatzen duena. Bestalde, hipotiroidismoarentzako tratamentua jartzen dugunean ere, hipertiroidismoa sortu dezakegu hormona gehiegi ematen badugu. Beste kasu batzuetan, tiroidearen hantura balin badago, tiroiditisa deitzen zaiona, askotan birusen ondorioz hasierako fase batean hipertiroidismoa sortu dezake. Kasu arraro batzuetan hipofisian sortutakoa izan daiteke eta hipofisian sortutako tumore batek TSH gehiegi jariatzeagatik tiroideak hormona gehiegi jariatuko luke. Hipertiroidismoaren sintomak urduritasuna, antsietatea, lo eginezina, izerditzea, bero sentsazio handia, eskuetako dardarra, pisu galera eta bar dira. Eta Graves base dugu gaixotasunean begietako erasana ere ikusi dezakegu. Diagnostikoa analitikarekin egiten dugu. T4 eta T3 altuak ikusiko ditugu, TSH berriz baxua. Kasu arinetan TSH baxua bakarrik ikusiko dugu. Eta garrantzitsua da kausa jakitea, ze kausa ezberdinetan tratamendu ezberdina izango da.
Kausa jakiteko TSI antigorputzak eskatzen ditugu, antigorputz hauek Graves base dugu gaixotasunean positibo izaten dira eta beraz hortara eramango gaitu. Eta irudi probatan ekografia eskatzen dugu alde batetik, noduluak dauden edo ez ikusi ahal izateko, eta gamagrafiak nodulu hauen funtzionaltasunari buruz hitz egingo digu. Tratamentua 3 ardatz dauzka tratamentuak. Alde batetik farmako antitiroideoak. Hauek hormonen ekoizpena murrizten dute. Metimazola da gehien erabiltzen duguna, eta karbimazola eta propiltioraziloa ere erabiltzen dugu. Bestalde, erabili dezakegu erradioiodoa eta baita ere kirurgia ere. Graves basedow kasuetan, aurrenengo azaltzen denean, tratamentua farmakoekin egiten dugu. Farmako hauek hormonen jariapena murriztu egiten dute eta 12-18 hilabetetan mantentzen dugu tratamentua. Ondoren, tratamentu hori kentzen saiatuko gara, eta 50-60-60ak ez du berriz ere gaixotasunik izango. Baina kasu batzuetan, bigarren brote bat edo bigarren aldiz azalduko da hipertiroidismoa edo ez da sendatuko lehenengo tratamentuarekin. Eta kasu horietan, farmakoekin jarraitu dezakegu edo iodo radioaktiboa edo radioiodoa eman edo kirurgia. Bestalde, erabiltzen dugu ere bai, beta-blokeatzaileak erabiltzen ditugu tratamentuaren hasieran. Eta beta-blokeatzaileak erabiltzen dira hormonak kontrolatzeko antitiroideoek beren efektua egin arte. Erradioiodoa erabiltzen dugu farmakoek kontrolatzen ez dutenean hipertiroidismoa edo albondorioak azaldu direnean, eta kirurgia erabiliko dugu bozio handia dagoenean, sintoma konpresiboak daudenean, nodulua susmagarria denean, epe motzean haurdunaldia nahi denean edo begietako erasana garrantzitsua denean. Eta Graves basedowen kasuan, operatu behar baldin bada, kirurgia izango da tiroideomea osoa. Bozio multinodularren kasuan berriz, aurrenengo tratamentua erradioiodoa izango da. Eta kirurgia planteatuko dugu bozio handioetan, sintoma konpresiboak ematen baditu edota susmagarriak baldin badia noduluak. Eta adenoma toxikoetan oso antzeko. Lehenengo tratamentua izango da erradioiodoa eta kirurgia erabiliko dugu nodulua handia denean, sintoma konpresiboak ematen dituenean edo susmagarria denean.